etxeari. Ba, bertso eskolan azkenengo eguna da, eta irakasleek ba, merendola eta inizan dugu beste urtetan, baina zerbait ezberdina egitea proposatzen, eta ze izango eta kirkil bila etortzea. Oporrak hartu ondoren, ibiltze ginen gu gari, jolasen da, mendia junda, askotan etxetik deseatzen gurasok, gu etxetik bihertzeko eta gu zera mendia da. Mendia junda, eta zelaietan da kirkilen bila ibili, hoiz egiten duen. Hain gomumeak, ba, bueno, beste entretenimentu batzuk eta beste gauza batzu ditu, eta hau iruditzen zat galdu indala. Gure umeak ja ez daki, ja kirkila zer den, nik uste ez daki, hela. Gero ja, kirkila izango, eh? Atea da! Zue bakizue zer dala eta kantatzen duten kirkilek? Eta harrak emea kantatzen duen, bakizue? Ba, kantatzen du harrak. Emea erakartzeko. Bai, kri egiten du eta emea erakarri egiten du. Gauza hauek, gero beraiek guk egin duen bezala, beraiek beste guztiek transmititzeko hori oso importanteak. Eta ume akutsin behar zidea dudari gabe. Horregatik etorri garrunea. Harrak ditu atzean bi, holako bi estentxo, ikusten zuen atzen izatzen, izatza ikusten zuen, hola bi estentxo. Ba, hemen harrapatuko bagenu, erdian bat izango luke beste esten bat, luzea, arrotzak eta jartzeko. Zaila izaten zen, kirkila harrapatzea. Eta azkenen, bukatzen genuen, ba, espazon zirikatu eta espazon irtetzen, ba, txixarrikatxo bat bota, eta ordune edo itxo, edo irten, bietako bat. Eta gaur izken un esperantza handik, ze asten zehar ebi eta hola indo. Baina, bueno, gaur pixkat argitu do. Eta gainea Xabierrek aurkitu do lehenengo kirkia, eta horrekin ba esperantzare pixkat igointzego. Balkoian jarriko itxeu txorien modura, bazkaltzeko emango diegu letxuga, gurekin bizikoia kantari gustura. Kantari gustura.